Bueno, ikerketa asko, ja 60 urtez iaia, hainbat disiplinetatik egindakoak, erakutsi digute hizkuntza hautatzerakoan eta hizkuntza praktikak aurrera eramaterakoan. Hau da, ze hizkuntzatan hitz egin, nola hitz egin, non hitz egin, nork hartzen duen hitza, segun eta ze lekutan, generoa horren baldintzagarri handi bat dela, ezta? Beste era batera esateko, emakumeek eta gizonek desberdin hitz egiten dugula, leku desberdinetan hitz egiten dugula, horrek askotan lexiko desberdinak erabiltzera garamatza, hori orokorrean, ezta? Osea, nolabait munduan, nazioartean, bereziki mendebaldean egin diren ikerketek eta pentsamentua garatu duen ildoei jarraika esan dezakeguna, ezta? Baina gurean badauka honek guztiak beste ezaugarri bat, eta da euskaraz ari garenean hizkuntza minorizatu batez ari garela, eta hizkuntza minorizatu bat hautatzekoan ere gainerako hautuetan bezala, generoak badaukala zer esana eta zer ikusia badela baldintzagarrietako bat. Zoritxarrez, gure ustez, orain arte, naiz eta azken hamarkadan bereziki lan ildo garrantzitsua izan den jende askorentzako, oraindik ere bereziki eta batez ere ikerketa lurreratu eta gorpuztuan gehiegi landu ez dena, ezta? Hau da, tokian toki, eta jende zehatzarekin gehiegi landu ez dena, eta bere biziko garrantzia daukana euskararen aldeko politika publikoak pentsatzerako garaian, ezta? Bai, pixka bat gogo horretatik, esan dudan bezala, bada denbora bat, hamarkada oso bat, edo akaso gehiago Euskal Herrira ere eta euskalgintzara ere gogo eta hildo hau iritsi zena, egin dira gauza asko, ez bakarrik gainera arlo akademikoan, azpimarratuko nuke praktika feministetatik egin direne hainbat gauza, baina uste dut, eta uste dugu, ikerketa arloan gorpuztu horretan, hau da, benetan zer gertatzen da, ez? Nola jokatzen da euskara hizkuntza minorizatua den heinean, haren aldeko edo ez aldeko hautuak egiterakoan, gizon izateak, emakume izateak, normatibitate horretan eroso edo ez eroso sentitzeak, mugitzeak, nola eragiten du. Uste dugu baduela eragina, eta hori oso garrantzitsua dela, ez? Ikertzea. Eta jardunaldi honek pixka bat horretarako gonbidapena izan nahi du. Orain arte ikertutako gauza batzuk badakartzagu, batzuk generoaren ikuspegitik, beste batzuk hizkuntzaren ikuspegitik, bada interbentzioren bat bien gurutzaketatik sortzen dena baita ere, baina nahi dugu jarri bide bat, esparru desberdin horietan ari direnak, elkarrekin eta bide luze bati ekiteko, ezta? Bai, alde horretatik oso pozik, pozik eta pena, ez? Alakotan beti sortzen da tentsio hori azkenean, ez? Hasierako kezka izaten da, beharra dina jende lotuko ote den, ez? Norberak edo, kasu honetan, UEU kontseiluak eta galtzaundik egindako proposamenera, baina behin kopuru hori gainditzen denean, kanpoan geratzen direnen pena horrekin. Baina, ikusita interesa badagoela horrek poza handia ematen du bai.